Hirugarren eta azken jaieguna, horien hasi dezue marrazketa lehiaketarekin eta ondo hasi da, ze ume desente daude, ez, apuntatuta? Bai, 30 bat daude apuntatuta eta momentu oso ondo dijoa gauza. Gero toka daukagu bai, eta jarraieran egingo ditugu bai paella da. Aha, oso ondo. Zemuz juntzan atzoko tanporra da? Oso ondo, eguraldia ona intzun, eta jende desente apuntatu zan, azkenian, eta gero afarian bai, giro oso polita egon zan, eta danborran bai oso ondo ibili ginen. Eta gainera gazte, aurrak, helduak, denetik, ez? Bai, denetatik. Bale, jai txikia, baino jaietarako biltzen zarete, ez da? Bai. Azkenian auzoa, bai, jendia aportatzeu. Azkaria daukazu eta gero paella jatea eta baita ere tortilla lehiaketa, ez? Hori da, tortilla lehiaketa, hori da lehiaketa, gero paella nadaia bazkaltzeko, jendea mentizkat gehatzeko, eta batzu gehatzen dira gero ja kafe hartze dute, eta gero ja playback. Hori da, egun... Bai. Eta jaien hasieran, jai batzordean beti oten dira, estuasunak, ez? Jaiai hasiera emateko, eta zer da, koste egiten dela jendea pixkat inplikatzea lehenago, gero egunean bertan eukaitze zuen laguntza, baina lan handia dago atzetik, ez? Oso handia, gainea, azkenian, ni adibidez daramat 20 urte bat, eta jendea etortzen eta juten da, baina 2 edo 3 beti hemen gaude, baina azkenian oso nekagarria da, jende gutxi dago, gero momentuan bai, ikustezu gero momentuan hemen, azkenian hori, txornan ibiltzeko edo tal, baina preparatzeko eta lehengo gauzakiteko papera eta ez dago jenderik. Aurten egibiligia, apunto jaiak ez egiteko. Baina gero hemen egun hauetan sartu da, pena litzateke, porque gero jendeak erantzuten du, ez? Gozotarrak, herritarrak, herritik ere jendea hurbiltzen da, ere? Asko. Gehien bat atzaldian, gaurko eguna, playback eta gero azkeneko momentua, pobre denita iten dugun momentuan, jende plazatikan eta handaindi asko etortzea, Oso ondo bukatu festak eta ea datorren urtean arazori gabere berriro hemen ikustean. Espero